Mikel Hernández Abaitua, ba genuen gogoa zu gure saioan ikustekoa. Zer eta duela pare bat urte, Ramos Saizar Vitoriaren lehen eleberrigintza izeneko lan mardula argitaratu zenuen unibertsitatearen itzalean. Azterketa lan serioa da. Ramon Saizar Vitoriaren lehenengo 3 nobelak aztertzen dituzu bertan, egunero hasten delako, 100 metro eta Ene Jesus. Nolabait ere neurri batean novelistika garaikidearen hastapen tinkoena edo gurean. Nola da sortzaile batek, zu idazle zaitugu, beste eleberriak, ipuinliburuak idatzi dituzu, nola da idazle batek beste bat loriatzeko hainbeste lan egitea? Hori nola gertatzen da? Bueno, lehenengo gauza gogoratu behar da, idazlearentzat beste idazleak eskola ona direla, ezta? Eta orduan idazle gazteak, eta ni orain dela urte batzuk gaztean nintzen, eta pixka bat Saizar Vitoria irakurtzen hasi nintzenean, eta nik idatzi baino leheno asko miresten nuen, eta eskola ona izan zen niretzat, ezta? Beste idazle batzuk bezala. Eta orduan hortik hasten da. Hau da, beti nik esango nuke, idazleok irakurtzen dugunean ikertu ere egiten degula, aztertu egiten degula, eta berez atera egiten zaigula hori, ezta? Eta gero beste gauza batzuk ere egon ziren, ezta? Pixka bat, nik beti esaten nuen, ez nuela sekula doktorego tesirik egingo, eta literatura bakarrik idatziko nula, baina gero, zenbait ipuin liburu, artikuluak, zenbait novela idatzi ondoren, esaten zu, beste gauza bat egingo banu, beste gauza bat, ezberdina, guztiz ezberdina, eta begiratu ezagun pixka bat ezaletik. Egia da banitula artikulu batzuk argitatu eta egia zan kritika egiten hasi nintzen, literatura idazten hasi baino lehen, ezta? Eta mirespena, eta ikasi nahia. Eta hainbeste lan, halako batean pentsatu nuen ate bat ireki nahi nuela, profesionalki, agian unibertsitatera joateko. Orain oso garbi daukat ez dudala unibertsitatera joan nahi. Baina, esan nuen, espa ere, eta nik uste ez nuela pentsatzen hainbeste lan egingo nunik ere. Ze, karo, garai hartan tesiak aipatzen ziren lehenean, bakizu, irakaskuntzan giroak asko aldatu direla, eta esaten zuten, behar bada, 300 orrialde, edo agian 250 marta nahikoa, ez da? Eta nik pentsatzen nuen, total, hartzen baldin baditu Saizar Vitoriaren liburu guztiak, eta hasi nintzen, eta kontxo, gero konturatu nintzen, 3 liburukin, ja, nahiko liburu luzea idatziko nula. Beaz, bai, nolabait ere, Ramon Saizar Vitoria, Txillardegi jartzen ditugu, biak ala biak, gure novela modernoaren oinarrietan. Eta bat existenzialismoarekin lotzen dugun bezala, Txillardegien kasuan, bestea, ez da bila hortik urruti, baina Nouveau Roman delakoarekin beti identifikatu izan dugu, berak ere horrela esan izan du, eta zuk diozu liburu honetan ezetz. Ramon Saizar Vitoriaren 3 lehenengo eleberriak ez direla Nouveau Romanen espalekoak, eta izatekotan, 3. Ene Jesus litzatekela hortan gehien sartzen dena. Bai, azken finean gauza bada idazle batek egin nahi duena, eta beste gauza bat lortzen duena. Hau da, jende guztiak egin nahi du liburu hon bat, eta agian ez du lortzen. Eta orduan, behar bada Saizar Vitoriak hasieratik egin nahi zuen Nouveau Romaneko zerbait, baina nik esaten dudana da, ez duela benetan lortzen 3. eleberria idatzi arte. Eta gauza asko aipatu litezketa, hemen ez dago denborarik esateko, baina Saizar Vitoriaren lehenengo urtetan etzan asko hitz egiten Nouveau Romanaz, ez da berak ere. Beak gauzaren bat aipatu zuen, eta nik uste oso adierazgarria dela. Ibon Sarasolak egunerazten delakori hitzaurrea egiten dionean, ez du aipatzen Nouveau Romana, ez da Sarasolaren euskal literaturaren historian ere, eta oso lagunak ziren. Eta hitzaurre horretan aipatzen ditu Huxley, Dos Passos, eta Zela bera ere, eta Hego Amerikar batzuk, eta jende asko, eta ez du Camus eta Sartre ere bai. Eta ez du inolaz ere aipatzen Beckett, Gabriel, eta bar, ez ditu aipatzen. Eta adierazgarria da, eta oso ondo ulertzen dezergatik, denborarik ez badago ere, oain hori bai, baina hala ere bizertzela da eman behar genituzke. Alda batetik esaten duzu esate baterako, ez zuela kontaketa logikoa. Berak, barkatu,
Saizar Vitoria kontaketa logikoa egiten duela, beren nobeletan, behintzat lehenengo bietan, eta Nubo Gomanak ez duela hori egiten. Eta beste bereizketa bat ere, berezitasun bat ere esaten duzu, Nubo Gomanean nolabait protagonistak lausotu bezala egiten direla, eta aldiz Saizar Vitoriaren nobelistikan nortasuna handikoak direla protagonistak. Bi horiek behintzat esaten dituzu. Gehiago? Ba, oso konplejua dana, ezta. Zergatik, azken finean, lehenengo gogoratu behar da, abanguardien garaian sortzen dela literatura hori, eta Faulkner dos Pasos, James Joyce, Virginia Woolf, jende horrek egin nahi du, benetan, beste arte batzutan bezala oso abanguardiako artea. Eta gainera, esan diteke, poesian, teatroan, eta badagola abanguardia nabarmen bat, eta novelara ez da errez iristen. Eta orduan hauek hasten dira egiten benetan anglosajoiak novela modernista edo literatura modernista deitzen dutena, eta ez da nahastu behar Espainiako modernismoarekin. Eta orduan, zer gertatzen da, frantses horiek geroago, beranduago, Nubo Goman hori dala modernista horien erradikalizazio bat. Eta, klaro, horregatik da oso konplexua hori dana azaltzea. Beraz, esan dezakegu, Saizar Vitoria gelditzen dela pixka bat James Joyce, Dos Pasos eta hauekin, eta ez dela iristen erradikaltasun modernista horretara, moderno horretara, Ene Jesus idazten duen arte. Eta gero gainera, Ene Jesus idatzi ondoren desibiltzen hasten da egindako bidea. Narratiboago izateko, azkeneko lanetan. Eta azkenean, hainbeste desegiten du bere bidea, azkenean Kandinskiren tradizioa liburua da, edo Ordenantzaz lurpean liburuan dauden gauza batzuk dira oso kontaera klasikoak, ez dakit nola baita esateko. Bai, gogoan dugu, Gogrile hil aurretik gurean izan zen, eta, bueno, ez genuen oso lagun egin, gero haserratu egin ginen, beste politika kontuengatik, baina idazteari buruz eta Nubo Gomanari buruz hizketan ari ginela, oroitzen naiz oso ongi, nola berak esan zuen, egiten den novela berri bakoitza, edo nik egiten dudan novela berri bakoitza, forman ere berri behar du izan. Bestela ez dut ekiten. Orduan, derrigorrezkoa zuen hori, ez? Nubo Gomanak, forma aldetikako esperimentazioa ere. Bai, eta bera nola zerratu zen, zuk esan zenionean esperimentala zala bere literatura, eta berak ez zuela esperimentaziorik egiten, bai, hain zuzen ere, jende asko ez du lertu zer dan Nubo Gomana, eta orduan ikerketa bat egin nuen azaltzeko Nubo Gomana zer dan, eta nahiko konplejua da. Orduan, benetan, Nubo Gomaneko idazleen artean ezberdintasuna handiak daude. Eta gero, jakina, nola izango da posible Nubo Goman koherente bat, beraien idazleak beraiek esaten baldin badute, egiten duten obra bakoitzean poetika berri bat azaltzen dutela. Orduan, nun dago batasuna? Eta jakina hor, benetan, nahiko zaila da azaltzea, ezta? Baina, azken finean Nubo Gomana da intentzio zerrenda bat. Hoxe, ez? Pertsonaia psikologikoen kontra, edo tradizionalen kontra jutea, edo kontaketa linealaren kontra joatea, eta bar, ezta? Eta orduan, jartzen dituzte halako printzipio batzuk, eta batzutan betetzen dituzte eta beste batzutan ez. Eta idazle guztiak bai osoki edo segun zeobratan eta beste batzuk ez. Bueno, nola nahi ere, zalantzan jartzen ez duzuna, da Saizar Vitoria gure novela garaikidearen aitapontekoetako bat dela. Hori ez duzu zalantzan jartzen. Eta gainera, nik esan nahi dut, agian ez da gure lehen novelagile modernoa, baina bai lehenengo abanguardista eta lehenengo modernista. Eta orain, amaitzera goazen ez, Mikel denbora beti bezala gainera etorrita, ez du esun batean jarri nahi zaitut. Segitu baitituzuk han hemenka idatzi dituzun kontutxo batzuk, eta nabaritzen zaitut zahartua bezala, haserre bezala idazle gazteekin, euskal idazle gazteekin. Ez dakit oso oker nabilen. Uste dut nire belaunikoen artean gutxien azerratu nahi izena dala, ez da? Nik uste dut Facebooken lagun artean gauzatzuk idatzi ditu dala, baina prentxan eta ez dut gauza hondirik esan. Baina nola ikusten dituzu? Idazle berri ez. Nik uste dut gazten artean denetatik dagola.
onak eta txarrak, eta oso normala dela tirabirak egotea belaunaldien artean. Hau da, Saizar Vitoriarentzat oso zaila izan zen, gaztea zenean, nolabaiteko ezagupena errekonozimentua lortzea, eta zesanik ez, Ilardegiri begira horixek nolako kritika gogorrak egin zizkion. Egunerazten delako, Saizar Vitoriaren lehenengo novela argitaratzen denean, artikulua karra publikatzen da, eta 10 urtetan ez da ia agortzen lehenengo edizioa, presentatu zen gainea, sari batera, eta bigarren gelditu zen, eta lehenengoa desierto deklaratu zuten. Beraz, pentsa dazu, hori normala da, orduan, idazle berriak eta gazteak sortzen direnean, normalean aurreko belaunaldikoei etzaizkigu gustatzen, baina guri berdin gertatu zaigun aurrekoekin. Orduan, ez detola... Baina egon dira akusazio batzu, kursi xamarrak eta ez ote diren gaurko idazleak. Eta agian horrek beste eztabaida batera garamatza modernidadea, postmodernidadea, eta agian hipermodernidadera ere, ez dakite. Nik esaten dut munduari begira. Hau da, hori esaten dudanean ez dut esaten euskal literaturari begira bakarrik. Eta hain zuzen ere esaten nuen, gure idazle gazten lorpen handia dela eta meritu handia dela, hain kursi eta hortera bihurtuan mundu batian, nola beti euskal literatura berandu iritsi dan mugimendu guztitara, orain honetan gure gazteak iritsi dira garaiz, eta gaurkotasun izugarriarekin. Orduan, postmodernitatea horteragoa da, kursiagoa dela, esan dezakegu batez ere gehiago onartzen dela kursia izatea eta hortera izatea. Eta nik uste dut gazteen artean oso idazle onak daudela, eta nik kasu berezi bat aipatzen nuen, eta ez daukat problema handirik esateko, ez da, Kirmen Uriberen liburuaren bukaera batez ere oso kursia eta oso txarra irutu zitzaidan, eta niri bezala jende askori irutu zitzaion. Baina gazteen artean idazle on asko daude.